Nafarroak bi zigilu berri estrenatu ditu nekazaritzako ustiategietatik datozen produktuen zuzeneko eta hurbileko salmenta identifikatzeko. Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuak eskaileratik ez irtetea aholkatu du, kez beteta badago hiriko sutetan biktimarik ez izateko. Nafarroko enplegu plan berria udazkenean egongo da pres. Gazteriak gazten artean gorroto diskursioei eta desinformazioari aurre egiteko hainbat prestakuntza saio abiatu ditu. Nafarroa klima aldaketara egokitzeko 9 kasu arrakastatsuren gida aurkeztu du. Iruñeko udalak udako txankletas jardueren programan eskainitako 2150 plazen 84 8 egunetan bete da. Nafarroko gobernuak atzo goizean aurkeztu ditu nekazaritzako edo abeltzaintzako ustiategi bati lotutako produktuen zuzeneko eta hurbileko salmenta ikusarazteko balioko duten zigilu berriak. Identifikazio berri hori Nafarroko nekazaritzako elikagaiak merkaturatzeko kanal laburrei buruzko foru legeak jasotzen dituen neurrietako bada. Lege hori iaz onartu zen neurri txikiko nekazaritza ekoizpenei laguntzeko, lehiakortasuna hobetzeko eta diversifikazioa sustatzeko. Berritasun nagusi gisa legeak hurbileko salmenta deritzonaren bidez merkaturatzeko aukera jasotzen du, bitartekari bakarrak diren merkaturatze puntuetarako. Hau da, dendek, harategiek, jatetxek, jantoki kolektiboek edo nekazal turismoek erakutsi ahal izango duten bereizgarri berri horrek bermatzen du. Establezimendu horrek zuzenean erosi diola ekoitzi duenari. Aurkezpen ekitaldian aierdi Nafarroko Gobernuko Landagarapen eta Ingurumen Kontseilaria, Ruben Goñi Landagarapeneko zuzendari nagusia, Natalia Bellostas Intiako zuzendari kudeatzailea, Nerea Mortalena Arraiozko ardi ekoizleak eta Baztango zaporeak ekoizleen elkarteko kideak, Xavier Barrutia Mabi arategiaren jabeak, eta bertan Baztango merkatari ostalaritza eta zerbitzu enplesen elkartearen ordezkaria. Eta Belen Urrutia Elbeteko La Posadako ordezkariak parte hartu dute. Fernando Ambustegi Elizondoko alkateare aurkezpen ekitaldian izan da, eta zuzeneko eta hurbileko salmentarako irudi korporatibo berria estrenatu duten establezimentuak bisitatu dituzte. Aierdi kontseilariaren hitzetan zigilu berri horiekin alde batetik nekazaritza ustiategien titularraren eta azken kontsumitzailearen artean produktuak zuzenean edo hurbiletik merkaturatzea sustatu nahi da, bai lehen mailakoak, bai eraldatuak. Eta bertzetik salmenta kanal horiek ikusaraztea sortutako identifikatzaile berri esker. Bi salmenta motek logotipo desberdina dituzte eta bakoitzak euskarazko eta gaztelaniazko izenak eta kolore desberdina ditu. Horrela, zuzeneko salmenta urdina da. Eta hurbileko salmenta berriz horia. Biak ere 3 elementu grafikotan oinarrituta garatuak. Geolokalizazioaren ikonoa, norabidearen data eta landa paisaia. Seinalaztapen berri hori establezimenduetako sarbideetan, errepideetako eta bidegurutzetako sarbideetan edo inguruetan jarri ahal izango da. Salmenta puntu horiek non dauden adierazteko. Era berean, logotipo horiek zuzenean nekazaritza ustiategiri erositako tokiko produktu hori duten jatetxe edo sukaldaritza kolektiboko menuetan erakutsi ahal izango dira. Logotipo horiek erabiltzea borondatezkoa da eta beti izango da bateragarrian nekazaritzako elikagai horien kalitate markekin. Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuak triptiko bat prestatu du herritarrei argibideak emateko etxe bizitzako sutetan gerta daitezken 3 egoeratan nola jardun behar duten jakiteko. Zure blokeko bertze etxe bizitza batean sutea piztu da. Zure etxe bizitzan sutea piztu da eta bertatik ihes egin dezakezu. Eta zure etxe bizitzan sutea piztu da eta ezin duzu ihes egin. Aholku horiek berak hala nola eskaleran kea badago, etxe bizitzatik ez irtetea edo suak kaltetutako logelako atea ixtea. Ikusentzunezko formatuan ere eskuragarri daude sare sozialen bidez banatzeko. Urte honetan suhiltzaileen zerbitzuak 129 esku hartze egin ditu etxe bizitza mota askotan. Famili bakarrekoak eta pisu blokeak barne, eta horietatik gutxienez 96ek etxe bizitzetan eragin zuzena izan dute. Gainerakoa berriz estalkietan, tximinietan, sotoetan eta lurpeko garajetan izan dira.
2023an era horretako 286 ez behar gertatu ziren eta gutxienez 189 etxe bizitzetan izan ziren. 2022an 269 erregistratu ziren, 186 etxe bizitzetan zuzenean. Zure blokeko beste etxe bizitza batean sutea gertatzen bada, segurtasuneko aholku nagusia da etxearen barruan geratzea, eskalerak ez beteta baldin badago. Etxe bizitzetako sutetako biktima gehienak eskaleratan arnasa hartzeagatik izaten dira, azaldu du Alberto Garde, suhiltzaileetako ofizial ordeak eta prebentzio ikuskaritza eta divulgazioaren ataleko arduradunak. Pertsona bat eskalera eremura ateratzen bada eta kez beteta badago, 2 minututan intoxikatu eta hil egingo da. Zure eraikinean edo etxean suteren bat gertatzen baldin bada, kontuan hartu Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuaren aholku hauek. Zure etxe bizitzan sua detektatzen baldin baduzu eta txikia baldin bada, bilatu hurbilen duzun su itzalgailua eta erabili. Jar zaitez suaren ondoan eta zuzendu su itzalgailua sugarraren oinarrira. Ez erabili inoiz kea handia bada edo su handia bada. Sua itzali ezin baduzu, baina ihes egin badezakezu, irten zaitez zure etxe bizitzatik atea eta leiho guztiak itxiz alde egitea. Kea ez dadin eraikinaren gainerako lekuetatik zabaldu. Deitu bat bira eta eman ahalik eta zetasun gehien helbidea zer ari den erretzen azaldu, etxean jende gehiago badago abisatu. Utzi zure etxe bizitzako giltza kanpotik jarrita, edo eman suhiltzailei iritsi badira. Behin kalean zaudela, hurbil egon eta leku seguru batean larrialdi zerbitzuek behar bazaituzte ere. Arrisku horiek saihesteko instalatu kedetektagailuak, goiz ohartarazten zaituztenak, merkeak eta jartzeko errezak dira. Jardun beti lasai eta kasu egin bizitzak salbatzen dituzten aholku horiei. Nafarroko lehendakaria izan da elkarrizketa sozialerako kontseiluak Nafarroko jauregian egin duen osoko bilkuran. Foru gobernuaren, sindikatuen eta patronalaren ordezkaritza batek parte hartu duen bileran, Txibitek ziurtatu duenez Nafarroko enplegu plan berria datorren udazkenerako idatzita egongo da. Nafarroak gaur egun enplegu plan bat du 2021eko ekainean ordezkaritza sozialarekin sinatu zena eta 4 urteko indarraldiarekin, 2024an amaitzen dena. Azken hilabetetan plan horren ebaluazio orokorreko lanak egin dira eta 2023 urtearen bukaeran 82 inguruko exekuzioa zuen politika aktiboak kontuan hartu gabe. Halere, Txibitek esan duenez foru gobernuaren asmoa 2 planak lotzea da, egungo eta urrena lanari jarraipena emateko. Hala urte honen hasieratik eta are gogorragoa apiriletik 2025-2028 enplegu planaren ildo nagusiak lantzen ari dira. Indarrean dagoenaren eta berriaren artean etenik egon ez dadin. Lehendakariak enplegu plan berri honek izango dituen helburuak ere azaldu ditu. Ezbehar tasa eta enplegu eta soldata arrakalak murriztea. Enplegu eskaintzaren eta eskariaren arteko engranajea hobetu ahal izatea, edo lan merkatuan sartzeko zailtasun gehien dituzten kolektibo batzuen enplegagarritasuna hobetzea. Hau da, emakumeak, gazteak, migratzaileak, desgaitasuna duten personak, 50 urtetik gorakoak, prestakuntzari gabeko personak edo iraupen luzeko langabeak. Txibitek ziurtatu duenez, planaren neurriak eta estrategiak erronka eta politika publiko guztiekin lerrokatu behar dira, hala nola digitalarekin, jasangarriarekin, erantzungizun sozialarekin, edo enpleguari aplikatutako kalitatearekin, baita lurralde kohesioa ere. Desinformazioa da gorroto diskursuen eta diskriminazio arrazista eta xenofobaren arrazoin nagusietako bat. Gizarte aurreiritzi asko errealitatearekin loturarik ez duten diskursoetan edo egiaztatu gabeko datu eta baieztapenetan oinarritzen dira, eta hoiek areagotu eta desitxuratu egiten dira, uste okerrak sortuz, eta berdintasunaren eta giza eskubideen eremuetan eragin larria izanez. Arazo horren aurrean, Nafarroko Gazteriaren Institutuak
Nafarroko gobernuz kanpoko erakunden koordinakundarekin eta Nafarroko Unibertsitate Publikoarekin lankidetzan 3 ekintza zehatz ezarri ditu gaztei tresna erabilgarriak emateko. Mezu horiek desmuntatzen eta hoien aurrean jarduten laguntzeko. Tailerren katalogo bat, hezkuntza formaleko eta ez formaleko elkarte eta ikastetxentzat eskuragarri. Debaldezko hitzaldiak eta udako ikastaroa bat Nafarroko Unibertsitate Publikoan. Nafarroak hainbat arlotan klima aldaketara egokitzeko 9 kasu arrakastutsuren gida aurkeztu du Iruñan, egingo diren ingurumen agintarien sarearen 2 jardunaldietako lehenengoan. Autonomi erkidegoetako ingurumenaren, energiaren eta Europako funtsen arloko 50 aditu eta arduradun baino gehiagoren aurrean. Nafarroa klima aldaketara egokitzen da, 9 neurri aurreikusten ditu gidak, monitorizazioa, tokingurunea, ura basoak, nekazaritza eta abeltzaintza, osasuna eta azpiegiturak eta lurralde plangintza arloetan integratutako proiektuaren 37 ekintza teknikoen aukeraketa jasotzen du. Hoiek guztiak lurraldearen eta gizartearen erresilientzia handiago lortzera bideratuta daude. Klima egoerak aztertuz, klimaren aldaketaren ondoriozko arriskuak eta inpaktuak aurreikusteko. Nasubintza Sozietate Publikoak bultzatutako gidan jasotako lehen neurrian Nafarroan aurreikusitako klimaren bilakaera ezagutzeko aukera ematen duen lehen atariaren garapena izan da. Klima aldaketara egokitzeko 120 adierazle baino gehiagorekin. Haren bidez, klimaren osagaien aldakortasuna jakin daiteke ala nola temperaturak prezipitazioak 2080 arte. 6. ebaluazio txostenaren arabera, berotze globalak muturreko fenomenoen larritasuna areagotzea aurreikusten da, ala nola prezipitazio handien larritasuna. Nafarroan uholdeak areagotuko baitazke. Klimaren aldaketek eragina dute bektorek transmititutako gaixotasunen maiztasunean eta banaketan, ala nola eltxoetan eta kaparretan. 2016tik Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak tigre eltxoa zaintzeko kanpainak antolatzen ditu. Horri esker, hainbat foku hauteman dira foru komunitatean eta bera da kaltetuena tigre eltxoa ia behin betiko instalatuta baitago. Iruñeko udaleko babes zibileko tokiko batzordeak bilera egin du herritarren segurtasun eta bizikidetza arloan. Hau da, Iratxe kalea 2. zenbakian. 2024ko San Fermin jaietarako plan orokorra berrikusteko. Urtero bestaren aurretik egiten den ohiko topaketa da. Plana baliabideen sistema koordinatua da eta herritarren bizitza babestea du helburu. Aurtengo planak baditu berrikuntzak lehenik eta behin su artifiziala jaurtitzen diren bitartean eta disko jartzailearen kontzertuetan foruen plaza trafikoa erabat etetea erabaki da. Harrapatzeak eta bide istripua gertatzeko arriskoa murrizteko. Garraio publikoaren zerbitzua behar bezala ematen dela bermatuz, baina ibilbideak eta zati bat aldatuz. Horrela, adierazitako ordutegian gaueko 10:30tik 2:30 espazio hori erabat moztuta egongo da, eta 10:30tik su artifizialen amaierara bitartean Armada etorbidea eta Pio 12aren etorbidea ere itxita egongo dira. Aldi horretan, hegoaldetik erdigunera iristen diren lineak, Erretokieta kaletik desbideratuko dira Abejeras kaleraino eta hortik Zaragoza etorbidetik itzuliko dira. Mendebaldetik sartzen diren lineen kasuan, Bianako Printzia plazaraino iritsiko dira eta handik itzuliko dira. Kasu honetan, trafikoa zuten ondoren berrezarriko da. Foruen kasuan, kontzertuen ondoren. Bigarrenik, San Ignacio kalea itxita geratuko da eta zezen plaza ebakuatzeko espazioaren diseinua hobetuko da. 3. berritasun gisa, koordinazio zentroa, krisi gelan, udaltzaingoaren egoitzan egongo da eta ez udaletxeko 3. solairuan. Azkenik, bizi euskarri aurreratuko sorospen puntu bat ere irekiko da, Errekoleta plazan, eragin eremua gerta daitezken gora beratara eraginkortasunez iristeko. San Ferminetako babes zibileko tokiko batzarra goizero bilduko da uztailaren 8tik 13, 11etan jaiaren nondik norakoak zehaz-mehatz eta egunez egun jarraitzeko. Foro horretan udaleko hainbat arlotako zuzendaritzez gain, segurtasun, berdintasun, hiri kontserbazio eta bar, segurtasun kidegoko ordezkariak, gizarte zerbitzuetako langileak, osasun arduraduna, babes zibilekoak, hiri garraiokoak eta bar daude. 25 pertsona inguru osatuak.